nolabait ez gaitu harritzen sistema batek simetriaren bat badu, badituela bere ondorio fisikoak. Hori mekanika klasikoan argi dago horrelako lotura dagoela, simetria eta ondorio fisikoen arteko lotura hori dagoela. Adibidez, daukagun sistema zentrala denean, hau da, rotazio simetria badauka esate baterako, momentu angeluarra konserbatzen da. Orduan badaude, simetria bat egonda, badaude kantitate batzuk konserbatzen direla. Orduan, ze gertatzen da mekanika kuantikoan? Badago horrelako loturaren bat, simetria eta fisikaren artean, eta egon badago nolako lotura hori dugu. Orduan, simetria bat egotea esan nahi du gure sistema ez dela aldatzen transformazio baten aurrean. Eta transformazio hori mekanika kuantikoan eragile baten bitartez adieraziko dugu. Eta gure simetria eta fisika arteko lotura hori adierazteko, guk kasu konkretu batean zentratuko gara, nahiko simplea dana, eta hoixe da inbertsio transformazio. Inbertsio espazial transformazioa, esan edu x minus xen bihurtzea. Orduan, horretarako, esan dugunez, definituko dugu eragile bat, eta gure eragile izango da i inbertsio eragilea. Eta horrek egiten duena, zera da, uin funtzion baten gainean aplikatzerakoan x minus x bihurtzen du, eta beraz, xen funtzioan genuen uin funtzioa bihurtu zaigu psi minus xen ebaluatua. Bueno, hau da inbertsio eragileak egiten duena. Orduan, inbertsio eragilea aplikatzen badugu gure Hamilton darrean gainean, horrek egingo duena izango da x minus xen bihurtzea, ezta? Orduan, haulakoa. Orduan, demagun gure Hamilton darra simetrikoa dela. Oda, Hamilton darraren eragilea minus xen berdina dela. Eta hau ez da nolabait harritzekoa, ze askotan gertatzen dalako. Hamilton darra, azken finean dugu, minus h bar, hau da, energia zinetikoa. Eta energia zinetikoa, hau bai, beti simetrikoa dugula. Eta gehi energia potentziala. Beraz, energia potentziala simetrikoa bada, gure Hamilton darra simetrikoa izango dugu. Beraz, demagun daukagun energia potentziala simetrikoa dela. Galdera da, zein da hemetik ateratzen dugun ondorioak egoeren gainean. Orduan, hau lehenengo aztertzeko, joan gaitezen aztertzera ze gertatzen den I eta Hamilton darren gaineko trukatzaiekin. Eta zergatik egiten dugu hori? Bueno, ikusi genuen nola bi eragile trukakorrak badira, orduan bateragarriak direla. Orduan, bien aldi bereko autofuntzioen oinarri bat aurkitu dezakegula. Bueno, azter dezagun beraz, zein den I eta H-en arteko trukatzailea. Bueno, hause dugu I bider H minus H bider I. Bueno, lehenengo hemen, gora ezagun hementxe dagoen eragilea aplikatu egingo dala beste eskubian dagoen guztiaren gainean. Beraz, mentxe, azken finean, mentxe dagoen hau beste eragile bat izango dugula, beraz, beste uin funtzio baten gainean aplikatua izango dugunez, orduan, hau izango dugu H eragile guztiak hemen, Hamilton darra barkatu, Xen funtzioan ditugu, orduan hemekoa izango da hau lehenengo aplikatzen dugu H-ren gainean, beraz Hamilton darra minus X, eta gero jarraitzen du inbertsio eragilea, ze hau aplikagarri izango dugu, hementxe eskubian egongo den beste edozin uin funtzioen gainean. Minus H, kasu honetan Xen puntuan ebaluatua bideri. Hori bai, gure Hamilton darra simetrikoa bada,
orduan h minus xen puntuan hxen berdina du. Beraz, hauze du hxen puntuan bideri, eragilea minus hx bideri. Beraz, bai, trukakorrak dira. Eta trukakorrak badira ze esan nahi du? Bai aurkitu dezakula, bai i eta h-ren aldi bereko autofuntzioak. Hau da, bestera baten izan da, h-ren autofuntzioak baita i-renak izango dira eta i-renak h-renak izango dira. Orduan galdera da, nolakoak dira i eragile honen autofuntzioak? Aztertu ditzagun, beraz, zeintzuk diren i eragileen autofuntzioak. Bueno, i eragile horren autofuntzioa bete behar duen erlazioa ondorengoa da. Psi x izango da berdin, bere autobalioa deituko dugu lambda bider psi x. Bueno, hau da daukagun berdinketa. Honek ze egiten du? Bueno, honek i hori eragile hori honen gainean aplikatuta, ematen digu psi minus x izango dela berdin lambda psi x. Vale. Hau da daukagun lehenengo berdinketa. Aplikatu dezagun beste berriro i eragilea aurrean lortutako uin funtzioaren gainean. Beraz, aplikatuko dugu i eragilea hementxe psi minus xen gainean eta aplikatuko dugu baita beste eskubian daukagun adierazpen gainean. Beraz, hori egiten badugu, hauxe egiten badugu, berriro hementxe ateratzen zaiguna da psi x. Eta aplikatzen badugu, lambdaren gainean ez dauka inolako eraginik, daukaguna da i psi x, baina aurreko adierazpena erabiltzen badugu, i psi x-en gainean aplikatuta, honek ematen du lambda psi x. Beraz, hau da berdin, lambda bider lambda psi x. Beraz, lambda karratu. Beraz, daukagu psi x, da berdin, jarriko dugu hemen eskerrean jarriko dugu, atera dugun berdinketa ondorengoa da. Psi x da berdin, lambda karratu, psi x. Beraz, lambda karratu berdin bat izan behar du. Bueno, hori da atera dugun ondorioa, lehenengo ondorioa. Horrek zer esan nahi du? Lambda izango dala plus minus bat? Ez du zertan eta. Ze lambda hori, izan daitekelako irudikaria. Baina bitu, froga ezagun beste gauza bat. Ikusi genuen nola, eragile hermitikoak baditugu orduan autobalioak errealak direla. Frogatuko dugu gure i eragile hori hermitikoa dala. Eta nahiko erraza da frogatzea hori hermitikoa dugula. Horretarako, joan gaitezen hermitikoak betetzen duen erlaziora. Hermitikoa bada, orduan bete behar du, holako adierazpena. Psi eta fi edozein uin funtzioak izan da, i beste aldera eraman genezakela berdin, hau betetzen badu hermitikoa da. Betetzen aldu hori. Horretarako, jar dezagun hauei dagozkien adierazpen integralak. Hau izango litzateke, psiren konplexu konjukatua, jarriko dut x-ekiko menpekotasuna, ze, hementxe jolastuko dugu x-ekiko menpekotasunekin. Orduan, i psiren gainean aplikatuta da fi minus x. Diferentzial x. Da berdin, integrala, hau dugu psiren gainean daukagu aplikatuta, minus x-ean, fi x, diferentzial x. Eta hoxe berdinak aldira. Bai, horretarako bakarrik egin behar duguna da, batean edo egiten badugu minus x, x-en berdina egiten badugu, orduan bata bestearen berdina bihurtzen zaigu. Egia da, hementxe diferentzial x, minus diferentzial x geratuko zaigula, baina gero limiteak ere, limitean ordena aldatuko litzaigu eta hoxe berriro
minus infinitotik infinitora jartzerakoan beste minus bat agertzen zaigula honekin joaten dana. Beraz, honekin erraz frogatzen dugu I hermitikoa dela, eta I hori hermitikoa bada, orduan ondorioztatu dezakegula, lambda hori erreala izan behar dela, gainera lambda karratu berdin bat izan behar duela, beraz, lambda hori izango dela plus edo minus bat. Horrek zer esan nahi du? Bueno, horrek esan nahi du, I eragilearen autofuntzioak, betetzen duten erlazioa hau izan da, eta hau da plus minus phi izan behar da, beraz, psi, hau da psi minus x izan behar duela, edo plus edo minus psi x. Horrek ze da esan nahi duena? Oso argi dago zer da hemetik ateratzen dugun ondorio, ez da? Beraz, Iren autofuntzioak izango direla, edo bakoitiak, jarriko dugu, bakoitiak, edo bikoitiak. Beraz, bi posibilitate horiek ditugu bakarrik. Orduan, Iren autofuntzioak dira bakoitiak edo bikoitiak. Horrek ze esan nahi du? Hamiltondarren autofuntzioak ere, Hamiltondarra simetrikoa bada, bakoitiak edo bikoitiak izan behar direla. Beraz, naiz eta simetrikoa izan ez dugu ateratzen, uin funtzioak baita simetri hori izan behar dutela, oda bikoitiak izan behar dutela, baizik eta bakoitiak edo bikoitiak. Dentsitate probabilitatea bai dala bikoitia, baina uin funtzioak ez. Horregatik, potentzia osin infinituan adibidez, simetri hori daukan, zer esanik ez, ikusten dugu nola, autofuntzio guztiak, bakoitiak edo bikoitiak direla. Eta holako simetri hori, nahiko arrunta da hidrogeno atomon esate baterako, baita bakoitiak edo bikoitiak izango ditugu gure autofuntzioak, ez? Orduan ikusten dugu mentxe adibide honekin, ikusten dugu nola simetriak mugatzen duela nolabait egon daitezken autofuntzioak baldin eta Hamiltondarrak simetri hori badauka. Hau adibide baino ez da, baina holakoak hainbat daude. Egin behar duguna da transformazio bakoitzarekin eragile bat lotu eta eragile horren autofuntzioak bilatu.